hemen txegaude, txintxo-txintxo, gure ostegunerako itzorduari egiteko prest, amaikako gehi gutxi. Sustatuko lagunei ongi etorria emango diegu, Luistxo Fernandezi egunon esango diegu. Jepa, Luistxo, egunon? Egunon, Inigo, eta entzuleok, eta Twitcheko ikusleok. Hori da, hori da. Agurtuko ditugu ere, kaixo, egunon lagunak, ezta? Bueno, Luistxo, hor gari soroen artean gaurko nere, harrapatzen zaitugu, beste behin. Etxeko gela batetik tokatze zait, eta ez erakusteagatik hemen. Ez ez, baina polita da, eh? Dudana, eta hola, pues, fondo, baina Euskal Herria da, eh? Norbait Euskal Herria da. Joan anaztean zalantza azaldu zuen, aber gaztela zen, hau, ez Euskal Herria. Ez, argite genuen, ez da, Nafarroako hor txokore matean. Oilaran. Bueno, gaur hemen zuekin, gaur egun oso berezia da, ze bueno, gaur korrikari hasiera emango dio guztiok, korrikak gaur abiatuko du bere ibilbidea, Luistxo. Bai, eta bueno, pues euskarazko komunikabide guztiok, pesaltzen duzu, segure irratiak ere bai, ingo diola jarraipena, eta sustatu nere, ba, bueno, albiste batzuk eta egon dira honekin lotuta, eta horietako bat atzo iragarri zan, sartuko gara horretan. Bai, sartuko gara, sakonduko bai, dugu gai hori, mesedez. Bueno, gaur zuk esan duzu bezala Amurrion asteko da korrika. Bai. Eta bukatuko da datorren asteko igandean, apirilaren 10ean Donostian. Donostian bulebarreko, ez? Bai. Hori da, udaletxeko paretik eta irakurriko da mezua eta hola. Guardi partean edo ordua eta kaldean edo amaitzen denean, eta ondoren ekitaldi batzuk eta hola antolatu dira Donostian, korrika amaieran, eta bat izango da egunean behin zuzeneko partida bat. Ah, egunean behineko zuzeneko partida bat izango da. Bai, hori da, hori atzo albistea publikatu genuen sustatun. Eite beren laguntzarekin, egunean behinen babesle eta hola izan da, azkenengo demoraldietan, eta alako bat izango da, baina izango da bakarrik bertan. Hau da. Bertan gerturatzen direnek, bertaratzen direnentzat soilik, diozu? Hori da, bertan daudenek bulebarreko kioskoaren inguruan, han egongo da aurkezlea, Antxon Telleria gazteako esataria eta komediantea izango da, gidatuko duena partida, eta ITB-ek korrekan zehar darabilen furgoneta bat, ola pantalla handoi batzuekin ezkerreskuin, eta horre ere ikusiko da, baina jokatu, jokalari bakoitzak eskuan daukala mugikorra, ehantxe emango dire instrukzioak, etxetikan eta ezingo da jokatu, baina bertan daudenen jokatu alizan gute instrukzio batzuen bidez. Arkibide guztiak bertan emango dira, horregatik. Bai, hori da, egin izan dira alako batzuk, eh? Irutxan dokan? Lehenengo finala Azpeitian intzan 2019ko abenduan eta olako bat izan zan, bertan zeudenentzat, eta gero egin ditugu olako bakan batzuk, ze pandemia egin eta jentea elkartzea eta zaila izan da, baina bueno, bulebarrean alaxi izango da, ordua terdiak amaier aldera edo, bukatzen da indianean, korreka ofizialki bukatzen danean, ekitaldi desberdinen artean, irian zehar ere badira beste gauza batzuk, eta hause, bulebarrian bertan egingo dugu. Hori izango da, korrez bat gaude, hiru txandatan eta 30 galdera, ezta? Bai, hori, bai, ala da, simultaneoak eta berdinak bertan dauden entzat. Hori du zuzenean aldi berean jokatzeak, ezta? Ez dago zori utxari, bueno, bai, sakatzeako beti daukazu, ez pa, gizu txiri pasaz batzea, baina, bueno, leia polita izaten da, telebistatea ikusi dugu, eta nik uste dut interesgarri izako dela, eta sari batzu jarriko ditu ITB-ek, eta alaxe, eta animazioare, bai, Antxon Telleria grazia handiko gizona da, iruditzen zait. Bai. Alterako die punta galderei, eta galderetan izan dako zuzen, eta okerrei ere, bai, segurazki. Bueno, zuku aterako dio, zerrenik bai, tarte horri. Bueno, orduan horre, egunean bertan, parte hartzeko aukera, korrikari amaiera ematen digun un horretan, hortxe, bulebarretik bertatik eta argibideak, baina bertan egon behar gara, ezin dugu etxetik parte hartu. Bueno, espero ezagun ez atortzea, astero jokatze duten 60.000 lagunak, danak bulebarreraz ez dira kabituko. Ez dira kabituko, bueno, ikusiko. Bueno, uste dut, Donostian kabituko dira. Eta baletoz korrikaren jaira, ondo, baina bulebarraren inguruan, biztan zenbat kontaktatuko diran, bueno, misterio txoa da, baina
Bueno, erronka bat. Igual, egun daka batzuk, ez da, berrun lagun, hola. Gero, hori, bai, aztertuko dugu, ere, ba, ondorengo astean, eta aipatuko dugu. A ber, nola joan da, komentatuko. Ah, bai, igual ez, ez. Aste santua da gero, Bueno, egia da, aste santuko kontua. Ja, santuko gara, ja, oporrak eta... Ja, yeah. Bueno, alare, guk, ba, sustatzen sartze garenean irakurriko dugu. Han kontatuko dugu, hori bai. Horren berri emango duzu, Bueno, gaur, orain, beste app gisa bateko komiki bati buruz hitz egingo diguzu. Gainera, ez dakizurekin aipatu genuen hau, hemen gai hau jorratu genuen. Telesail batean oinarritzen den, ba, komiki interaktiboa da. Ba, nirekin etan izan, ez dakit, irabazi arte. Nirekin ez, hemen aipatu genuen, bai, pausokako lagunekin hitz egin genuen. Bai, aha. Bueno, irabazi arte izan da proiektu bat, telesail bat, ekoiztu duena ETV-ek, neska futboleri batzuen taldea, eta beren bizipenak, zelaian, kirolean, leian, eta antikampo ere bai. Eta orain, ba, aplikazio bat egin du, komiki eran, eta gainera euskeraz eta katalanez. Bueno. Eta edukia osatzen joango da. Momentuz kapitulu badago eta kapituluan norberak itxura ganez, ba, aukera batzuk inditzaket, orduan komikia dihoa, historia dihoa alde batera edo bestera, aukeren bidez. Eta hola xe funtzionatzen du, eta bueno, pues, EITB-ek aurkeztu du euskarazko lehen komiki interaktibo gisa, aplikazio gisa, hau da, instalatzen da iPhone-ean edo no Androidean dendara joan da, doan, eta bueno, Nerea Loiola izeneko idazle batek idatzi du gidoia eta Itziberra Loso da ilustratzailea. Ez dira telebistako irudi errealekin, baizik eta komikia da. Lehen komiki interaktiboa diozu, ez dakit gogoan ote duzun, baina nire gaztaroan, bueno, ba, eskolan irakurtzen genituen, bueno, ba, liburu amitz, ez? Zuen irakurtzeko, baina beti bazegoen ba, ez dut gogoan nola zuen izena liburuak, baina bueno, liburu batzuk zeuden non zuk aukeratze zenuen zer gerta zitekeen urrengo tituluan. Bai, alako zerbait. Hori, aukeratze zenuen horren arabera, ba, orrialde batera zindoa zen edo beste batera zindoa zen, eh? Uste dut alako zerbait dela. Ez da literatura edo historio mota bat nik gustoko duzuna edo bueno, ez zaitu tokatu esku artean, egia esan da. Eta baina bai, alako zerbait da bai. Bitxia. Bueno, ba, hortxe, ba, irabazi arte, app hori, ba, deskarratu dezakezu, ba, esan duzu moduan, Androiden edo iPhoneen, sistema eragile horietan. Bueno, eta barredromora zoraz, ez da, Luitxo? Txoritxo txiki bat esan digu hori, gaur. Bueno, bai, barredromoan, kronika idatzi tadago, sustatu, gaur goizean, ze aurreko astean iragarri genuen, atzo aste azken ez izango zala gauza hau, sortzi kontalari izan zian, bai. Sortzi bakarrizketalari, bateron batek taula gehiago zuzkan, beste apaino, baina, bueno, ez dugu zango. Hori egia da, Mirari Martiarena horri biltzen da, plazaz-plaza, atzo aurkezle izan zen Idoia Torregarairekin, bikote galanta sortzen dute. Bai, eta panorama. Bueno, bai, Mirari izan zen izlaietako bat, beste batzuk izan zian, ba, beste divulgatzaile batzuk, Anara Galarraga adibidez Eluiarkoa, ba, bueno, eta, bueno, ni fijatu naiz bitan, eta zientzialariak UEUko departamentutako irakasle, esan dezagun, ez? Olatz Perez de Brinas preinformatikaria, eta Josu López Gazpio kimikaria, eta, bueno, gauza oso grazia osein zuten, López Gazpiokin laburre esategatik egin zuen Pusker usainaren kimika serio azaldu. Benetazko bat, diozu, serio bat. Bai, nik alde, ikerketa, hau dana benetazko da, noski, bai. Hori de aztertu beharra dagoelako, bale? Oso, gainetik kontatzen dut ezean, baina Pere de Binazprek informatikariak egin zuen aproba bat adimen artifizialarekin. Adimen artifizialarekin dago tresna bat testua sortzen duena. Ingelesez sortzen du, sarean dago, OpenAI deitzen da. OpenAI. Eta aproba batzuk egin zituen, eta gero, bueno, inglesetik euskarara ere sistema automatikoekin itzuli zituen, orduan, bere izena sartu zuen sisteman, eta Olatz Perez de Binazpre iza, eta biografia bat asmatzen diot. Sistema adimentsu horrek egiten duena da, zuk
jartzen dizkiozu hitz pare bat edo, eta bai, gero osatzen du ondorengo. Hori da, adibidez, eta gaur egin duaga proba, eta eman diogu testua. Segure irratia is a radio, is a Basque radio station that segure irratia da, irrati, euskal irrati bat, eta no, osatu du esaldia. 2001 sortu zinetela. Bueno, basta ya, movimentuak eta gara egunkariak lagundu zutela horretan. Vale. Galen eskandaluen ondoren izan zan hau sortzean, eta zuen programazioa da. Gauerditik sortziretara, atzaldeko sortziretara, osorik euskeraz. Eta vale. Gero, sortzieratik gauerdira, aldiz, espainolez eta ingelesez. Bueno, ba, sistema dimentsionek bete-betean, asmatu du, eh? Ez dakipa. Eta ingo dugu aproba bat. Horrein, zuzenean? Bai, sartuko naiz, aber asmatzen dudan, behintzat, erakusteko Twitchen bidez ikusten vale. Gaituen, eh? Vale, zer egin barruzen. Bueno, aplikazio horrek edo du izena Open AI. Ez da begia, bizik eta Open irekia, baina Open AI du izena. Hori, uste dut erakusten ari naizela. Erakusten ari zera, goen tutxiko kanalean. Eta orduan Inigo zure izena sartuko dut. Inigo Arretxe. Bai. Bueno, hor, nere izenarrek ez dakite ezote duen arazorik emango, ez? Einak badakizu... idatzi dut. Inigo Arretxe is a Inigo bueno. Arretxe zera da. Zera sakatuko da. Diot botoia eta adi, Spanish Racing Driver. Lasterketetako gidari espainola zara. Bai. Zure lehenengo lekua izan zan Nürburgringeko 24 orduetan, lehenengo ikidatu zinan. Bueno, eta baita Dubaiko 24 orduetan ere bai. Bai, arrazoi du. Gogan dut. Bai. Hala ere, iaz zure, aineiz inglesetik itzultzen, ikusiko dute inglesez pantailan Twitchen ikusten dutenek. Atxeka betuta iaz. Atxeka ba, gehiago izan zan, ze hogeita bederatzi garren bakarrik bukatu zen, no? Nürburgringen. Zure gainbehera izan. Nire gainbehera, bai, alako izan zen. Pentsa, ba, lehen da biziko postua lortzetik hogeita bederatzira jeisteak egundoko baztakin. Bueno, zu gainbehera zauden formulako piloto bazara. Jarri ezagun orain neure izena. Neure izena. Ni pilotoa naiz, eta zer izango ote da Luiso Fernandez aplikazio honen esanetan? Luiso Fernandez is a, zagartzen du? Spanish journalist. Ara. Eta idazlea naiz. Idazlea ere zara. Ni eman fundazioko Harvard Universitatean postu bat daukat. Erreportari aktiboa izan naiz, egon naiz gerretan eta konfliktoetan, Afganistan, Irak eta Libanon, ikustet Mikel Aiestaranekin konfunditu nahuela. Izan daiteke. Eta baita ere idatzi dut Espainian, Inglaterran eta Estatu Batuetan. Nire lana agertu da Time, Newsweek, El País eta El Mundo. Bueno, Luiso, eta liburuak ere idatzi izan ditut, eta bat da In the Name of Allah. Alaren izeneko liburu. Alaren izenean, da kronika bat, islamismo. Bueno, guaz. Liburu idatzi duzu Luiso, eta ez duzu hemen horren berri eman. Bueno, no da posible, baina bueno. Bueno, ba, ez dakit, ez? Sistema adimentxu honek baditu oraindik hobetu beharreko faktore batzuk, ez da? Dirudienez. Bai, baina aber lehen gertatu zaidana reproduzitzen duan, ze batean asmatu egin duela. Bai, eh? Segure erratiarekin, bueno, asmatu duzu inglesez eta jarduten duzuela, eta basta, jakin eta galekin lotu zaituzte, baina... Bai. Sustaturekin asmatu atu. Basque blog... Bale, metxari gara, sustatu euskal blog bat da. Da, hori da, inglesez idatzi duana, sakatuko diot, eta... Ba, ikusten duguna arabera? Ba, bueno, kultura, hizkuntza, musika, eta historia tratatzen du. Historioa jorratzen horrelako galbizta. Bueno, lana ondo egiten du, euskal historia eta kulturarekin. Ba, kontua da, lehen eginduta proba, bai. Eta beste testu bat sortu du, eta teknologiarekin eta gehiago lotzen gintuen. Ara, beraz. Horain kultura eta historiarekin lotzu gaituen bezala, lehen teknologiarekin, eta lehen, bueno, irutu zait, zehatzago egin duela, hobeto egin duela, orain baino. Hala ere ez du,
Ez du gauza gehiegi asmatu, ez dakit. Badakigu aplikazio honek edo OpenAI honek zeintzuk, zein dira, ba, ez dakit, ba, zutabeak, edo zei dizpidetan oinarritzen da, gero bere, bueno, ba, botatzen duen hori, ba, botatzenako garaian, edo hor. Bueno, olatze ere beinazprek azaldu zituen atzo gauzaltxo batzuk honi buruz, eta lotura behintzat gaurko artikulu horretan dago, sustatun, hau mostuko dut, berri gure aurpegi guapoak elkarri jarri ditzagun, listo, demostrazioa. Bai. Ba, sustatuko artikulu horretan lotura dago eta lotzen zara eta ba, bueno, ba, horre esploratu ezakezu. Eta denako dela tresna honetarako erregistratu beharra dago. Bale. Eta pista bat, inigo, erregistratzen bazara, ez jarri kazetaria zarela. Ze, kazetaria darin bazara esatzen izute kontaktatu gure harreman publikoen departamentuarekin. Ordan esan behar duzu ikerlaria zarela, eta baimena lortzen duzu hiru hilabetean jolasteko. Guk jolasteko, pentsatzen dut erabilpen... Ba, prinsipioz, bueno, ikertzeko ere balio beharko luke. Bai. Ikerketa... Arabera, ez dut uste oso irakurketa edo ikerketa serio. Bueno, zanik, guk egin duguna da bakarrik testu predikzioa ingelesez. Baina programa idazketa adibide bat erakutsi zuen atzo barredromoan eolatzek, hau da, idatzi da zu programa bat hau egiten duena, Python programazio lenguaian, eta martxan jarri zuen eta funtzionatu zuen, bai, funtzionatzen zuen horre. Bueno, erabilpen desberdin auki ditzake, tresna interesgarria izan da, da, eta, bueno, barredromo ere bai, izan zen interesgarria, eta hau ere bai, eta, bueno, bar, gaurko izan sustatun dagoen kronika horretan, hortxe azaldu dugu, eta, bueno, pues, klikatu eta jolastu. Eta jolastu, bueno, agia da tresna interesgarriak direla, eta hauek ere, zeiak era txikiak edo, bueno, lehen da biziko probetan, probi buruz itzekitan ari baldima gara, hauek ere, pixkanaka hobetzen joango dira, eta hemendik aurrera ere asko erabiltzen hasi dira, leku gehi askotan. Bai, pentsa, sartzen gara hemen, zutabiak izan beharrean, bi testu prediktibo bat, eta kaixo inigo, zer moduz, eta bla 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 bla, zukeratun, bla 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 bla, eta programa egina. Ba, bai, eta gu biok non egongo gara orduan, Luiso, bakoitza bere etxean edo... Ba, claro, jubilatuta. Jubilatuta, bueno, mendi gueltatxo bat ematen, o... Kopatxo bat eskuan. Vale. Agian atzekaldeko fondo hori ez berdina izango ditzateke, ez da, Luiso? Bai, ez dakine, ba... Dakine, ba, kopakabanako, ba... Hori da, ba, dia. Matzaren batean, edo... Hortxe. Vale. Bueno, ba, buelta bat eman marko digurri. Bueno, Luiso... Bueno, segurazki esenario, irudiak ere esenarioak sortu alizango ditu adimen artifizialak eta... Hori ere, bai. Alako baten, koakatu baituzte. Alako baten. Bueno, ba, eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik, tutxiko lagunak ere despedituko ditugu, eta urrengo ostegunan kontu gehiago, Luiso? Bale, ba. Venga, zaindu, ondo izan. Agur. Esker, agur, agur.